Emeterio Berdesen jatorria. Bere aitan, Domingo Verdes Candes, etorri da Galiziatik. Nik badakit Malpikatik zetoztela, Hori ba? Berdez herri txiki batetik, baina zelan, nola eta zergaitik, ez dakit. Domingo nondik dator. Dokumentazioa bintzen jatorriz galegoa, Bai, eta segurazko itxasoz etorriko zen. Kostaldekoa zen, bera. Eta lanaren truke, enrolatu barku baten eta helduko zen Bilbora. Segurazko bizimodu bat topatzen. Ordurako ondino Bilbo, ez dago hola nazten, baina Bilbo beti referentzi bat zen, Kantauri itxaso osoan. Imagina ezazu Galiziatik Euskal Herria barkuan etortzea. Historia, Garai hortan gozie zegoen, lehenengo, eta hori pentsatu behar dugu, Europa guztien bezala. Eta jornalaria zen. Orduan, irabazten zen 5 herriel egunekoa. Hori zen soldata bat jornalero modu duen. Eta agertzen da 1874an udaletxean, barrendero moduan sartzen dela. Hementxe dago. Txosten hori ere, bai. Hementxe dago, bera, lan eske. El que suscribe, esaten du hemen, suplika, berak lan egin behar du derrigorrez bere familiagatik, eskatzen du izatea kale garbitzaile. Domingo Verdes hemen, bere sinadura. Niretzat, ze poza izan zen Domingo Verdesen sinadura ikustea. Eta izan behar da, eskontzen dela gusturiko aspekko atxirika gaz. Hori eskabide egiten da honien, lausemela baditu. Berandu eskondu ziren, nagusi, horrek esan gura deu, nahiko behartxua zirela. Garrantzitsua da bai noiz, urtarrila, 1874ko urtarrila, ze pasatzen da Bilbo. Bilbo erdi zetiatuta da. Giro horretako, seguru asko kontratazioak egingo zituen, jende asko Bilbo defenditzen zegoen bitartean, karlisten zetiotik. Eta urte batzuetara idazten dio udaletxeari esaten kale garbitzaile ibilia naiz eta agiri bat nahi dut horixe adierazten nire semea soldaduzkatik libratu nahi dudalako. Orduan, bazegoen modu bat soldaduzkatik libratzeko Joseba jakingo derigu paino eskoso beto. Liberala bazinen, eta Bilbo defendatzen karlisten kontra esan bazinen, orduan eskubidea zendun, zure semeak libratzea soldaduzkatik. Horrelako historia daude dokumentatuta. Oso historia berezia. Bai. Zelako historiak, Ze histori politia gainera hori rekuperatzea, ez da? Ekartzea berriro aurkagunetara. Azpimarratu behar da, familia bizi dela Estufa kalean. Estufa kalean? Bai, horren lekukoa ere badago, hementxe dago padroi. Padroia. Eta hementxe agertzen da, Domingo bizizela, Domingo Verdes. Bai. Hemen dago, Estufa kalean bizi da ganaren, padroiaren agiria. Gaur eguneko biuda de Paza da. Leku hori aberatza leku esan. Horrek zer esan gura dugu. Honek bizi zirela gorengo pisuan. Eta segurazko, bere emaztea zerbitzariak beheko pisutan. Zelako historia zure eren aititarena, Harrigarria, Berak argi zeukan etzuela nahi, bere seme-alabak langile hutzak, behargin hutzak izatea. Eta horretxegatik liburu denda baten sartu zan lanean. Bai, Delmas oso garrantzitsuna izan da gure familiarentzat. Eta lanean, Emeterio Delmasen imprentan dago. Hor, Korreo kalean. Korreo kalea Bilboko kale nagusia. 1876an. Bera hasi zen atezaina moduan, gero saltzaile moduan, eta azkenean jabea bihurtu zen. Lehenengo bierra, Emeteriorena, Juan Eustakio Delmasen imprenta liburu dendan izan zen. Eta gero, bera izango da, enpresa horri jarraipena emango diona. Horrek esan nahi du, izugarrizko ekintzaile zala.
emprendedore izugarria, ze hori da, ibilbide oso eredugarria, ez da? Bere lan gogorra nire ustez Euskaraz eta Euskadi bere liburu dendan eta bere imprentan sartzea. Eta Delmas, nor zan Delmas, berez Dalmaso zan, bere aita Nikolas Dalmaso. Baina Bilboa etortzen da nien, aldatu egiten dau, eta 1800 eta 1952an antolatzen deu litografian aditua izanik, imprenta handi bat, faszikulutan zabaltzen hasten da Euskal Herriko historia, geografia, ikuspegi berritzaile bat, eta horrez gainera, periodikoak fundatzen ditu. Eta oso gazte, Emeterio, biherrien hasten da. Bai beti eratu egin zait gauze bat, jakitean, zergaitikan nundik eukizun birraitzitza Emeterio, hori nazionalismo hori nundik etorri jakon Benetan harrigarria da, ez da? Bai. Eta Delmas izango da foruzalea. Eta esango genuke Euskal Herriakoen hildokoa. Eta periodiko bat editatzen hasten dira, La Unión Vasco Navarra. Eta hori da abertzaletasun berria. Testu inguru horretan, ulertu behar dugu, Emeterio, bere ama euskalduna zan. Berak euskera Bilbon galdu egiten da. Bere aita galegoa, gaztelera mintzatzen da. Baina bere testu ingurua, eta Delmasen testu ingurua Euskal Herriakoa da. Eta hor, saletuko zan euskal gaietan. Juan Eustaquio Delmas bera ere Piamonteko semea zen, hau da, Italiakoa. Hala ere, abertzale nabarmen bihurtuko zen. Oso erreferentziazko liburu denda honi, laster eman zion Emeteriok jarraipena. Arlo guztietan. Juan Delmas, bidaiaria zan, ikasketa bere Parisen egin zituen, ikasi zuen zuzenbidea, eta Madrilen zegoela, bapatean hil egin zan. Emeterio Berdez hor zegoen lanean, gustoko lana zuen, zeukan nahiko ezagutza ofiziorena, eta berak hartu zuen. Bere bizitza guztia aldatu zitzaion, eta bere familiarena. Liburu denda, enpresa bat da, atzean dauko imprenta handi bat. Enpresa potentea zan, 40 gorako langile kopurua zegoen hor lanean. Eta, momentu batean, uste dut, 1932an, 45 langile zuen liburutegia eta imprimategia. Kaiela Cruzen beste liburu denda bat bere ganatu zuen, eta zabaldu egiten dago negozioa. Bi ergin bat izatetik, zelan bihurtzen den enpresa buru. Hor daukagu, Berdez rotuloa ipinteko baimena zelan eskatzen dion udaletxeari. Baina garrantzitsuena argazki horretan, argazki eder horretan ikusten da, zelan berak Berdez argi eta garbi jartzen dau. Berdez atxirika, da kartela hori dago argazkietan. Baina gero azpian, oinordea, Juan Eustaquio Delmasena. Eskaparatetik ikusten da, liburuak egiten dituztela, baina egiten dituzte kartak, enpresatarako papertegi lan guztiak. Eta gero euskal gaietan hasieratik. Hartzen ditu Eusko Alderdi Jeltzaleko publikazioak publikatzen ditu hor. Nun aurkitu euskal liburuak, nun aurkitu euskal aldizkariak garai harretan, eta Bilbon, hemen, Alde Zaharrean, genuen esku-eskura, hainbat eta hainbat material. Euskararen inguruan eta Euskal Herriaren inguruan eta zerikusi handia eukana erost. Eta jentea handik tortzen zen, erosten da holan, bai. Eta 1952an publikatu zuen, argitaratu zuen Bizkaia por su independencia, itzen dana, Sabino Aranaren obra ezagun hori. Sabino Arana esan duzu, eta hemen begira zer daukat. Desto bat. Bai, Sabino Aranaren testo politiko bat, eskutuko testoren bat, Berdezen etxean horrelakoak asko egiten zirelako,